9:43 ezinbestean, datu ekonomiko honi buruz galdetuko diogu gaur, ELA sindikatuko idazkari nagusiari, Mitxe Lakuntza. Lakuntza, egunon. Egunon, bai. Lehenik eta bainala ere, eguneko beste albiste bati buruz ere, iruzkina askatzak usatuko litzaiake Rodolfo Ares buruzagi sozialista hildelako 78 urterekin. Bai, hementxe teatu naiz, horre txaron gelan komentatu diate. Nik ez dut behakin harreman personalik izan, eta, diskrepantzia politikoaz gain, nik uste talako tantokatzen dela dolumina bialtzea, bere senideei eta bere alderdiari. Enplegu datuak esku artean, ezagutu berri dugun beste kontuetako bat da, Niko Kuenka ekonomialariak esan digu, datu horiek ere ziurgabetasuna islatu egiten dutela, moteltzea identifikatzen dela, Euskal Herriaren kasuan, balantze positibo egiteko moduan ere ezkarela. Bai, ziurgabetasuna da azkenengo hilabetetan ekonomian eta lan munduan batez ere nabarmentzen den datua, ez? Eta ziurgabetasun horren bueltan interpretazio ezberdinak egiten dira eta interpretazio interesatuak izaten dira, ez? Gu sindikatu garen enean ikusten duguna da negoziatzera goazenean konbenioak, hitzarmenak, patronalak hori jartzen duela baina eta berriz gainean, baina badago ere beste datu objektibo bat. Eta datu objektibo horrek esaten diguna da, enpresek inoizko etekin altuena dauzkatela azkenengo hilabetetan. Eta guk ere, mai gainean jartzen dugu hori, ikusten dugulako hemen, aberastasunaren banaketa erdigunean izan behar dela momentu hontan, eta begibistan den bezala, eta zuek hemen ere askotan aipatzen duzuen bezala, pobretze fase bat ematen ari da, inflazioa, energia eta egoera ekonomikoa hori dela eta hori da planteatzen ari garela, ziurgabetasuna bai, baina enpresak eta sektore askotan inoizko etekin handienak izaten nahi dira. Kopuru bat ematearen 2023ko lehen hilabetetan badago aurreikuspena gutxienez, 30 sektore desberdinetan mobilizazioak egon daitezkela. Aurreikuspen datu hauek horren itxaropensuak ez izateak, giroa oraindik eta gehiago gaiztotu lezake? Giroa gaiztotzea ez dakiz zer den. Guretzako albiste hon bat izaten da, pobretze fase bat ematen denean, jendea kaleateatzea eta jendea mugitzea beraien lan baldintzen alde. Orduan, hemen estadistikak ere eta esperientzia gauza bat esaten digu, ez? Zenbat eta gehiago mugitu, zenbat eta greba gehiago eta hobeak dira lan baldintzak hori da herri hontan pasatzen baldin bada, orain alderatzen baldin badira hemen Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan naiz Nafarroan ikusten baldin bada ze hitzarmenak sinatzen ari garen, ikusten da estatutik bikoiztza lortu dugula igoera horietan, eta hori da, intzutzen ere hemen greba gehiago eta organizazio gehiago eta beste sindikatu batzuk ere badaudelako. Patronalak marra gorriak jartzea eta lan gatazka korapilo hori ezin askatu izatea, nahiko giro gaiztoa bada, ez da? Bai, giro gaiztoa esaten zuen patronalak sortutako giro gaiztoa, bai, hala da. Marra gorriak jartzea, negoziazio horretan aurrera. Daukagun arazo nagusia hitzarmenak negoziatzera goazenean da patronalak blokeatzen dituela. Eta badira, hitzarmen batzuk 10 urte baino gehiago blokeatuta daudenak. Eta oso posizio irmoa da, eta adibidez aurreko astean adostu genuen hitzarmen on bat Gipuzkoako testileko komertzioan, gehienak emakumeak, sektore feminizatua da, 26ko igoera lortu genuen. Baina konbenioa 10 urte zeramazkin izoztua, kongelauta edo blokeatuta. Eta gure esperientzia hori da, guk desblokeatzen ditugu eta akordioetara iristen gara, baldin eta grebak dauden. Bizkaiko metalean, horrere korapiloa ezin askatu, tartean Eusko Jaurlaritza sartu da, baina badirudi behintzat, kanpotik ikusita ezer gutxi aurreratzea lortu dela, KPI-arekin lotutako soldata igoera ez duelako baimendu nahi, ezta? Bizkaiko metalean. Bizkaiko metalean. Hor gaude, bai, hori da adibide bat ikusteko ze puntutaraino iristen den bloke hori, ez? Eta kasu honetan bitartekaritza batera joda, ez zen gure ELAren posizioa. ELA da lehendabiziko sindikatua Bizkaiko metalean, 140ko ordezkaritzarekin, gure planteamendua irmoa eta argia izan da hasiera batetik. Guk esan dugu, hemen hitzarmen on bat etorriko da, borrokatzen baldin badugu, eta jarraitzen baldin badugu hemen prestatuta zuden mobilizazioekin eta grebekin, ez? Eta kasu honetan hemen beste sindikatuek, kasu honetan LABek, UGTek eta Komisionesek,
ez dute gurekin bat egin horretan, eta Eusko Jaurlaritzaren atea jo dute, pentsatuz bitartekaritza hortikan etorriko dela konponbidea. Guk ez dugu uste, ez daukagu inongo espektatibarik edo gauza hundirik ezin da espero bitartekaritza horretatik, badakigulako ere halakotan Eusko Jaurlaritza beti lerrokatzen dela patronalarekin, ez? Berez hemen gure estrategia oso argia izan da, gutxiengo batzuk adostu behar dira, batasunetik beste sindikatuekin, eta batez ere jarraitu greben kalendario egutegi horrekin. Zergatik uste duzu, komisionen sujete eta lab batzen duen gehiago sindikal horrek ez duela bat egiten elak proposatzen duen mobilizazio gogortze horrekin? Bueno, behar bada, beraientzako galdera bada, guk ikusten duguna da, planteatu dugunean ez dutela gurekin bat egin, eta gure ustez ere, horre UGT, komisiones eta laben elkarlean horretan, ez dago hain zuzen ere mobilizazioarekin jarraitzea, edo hitzarmen honen exigentziak gora egitea, baizik eta behar bada, bilatzea, elatik ela jarriko lituzken langa horietatik, berago sinatu daiteken akordio bat, ez? Baina ez dut uste kasu honetan elkarlan horren muinean borrokarekin jarraitzea dagoenik. Gipuzkoako metalaren kasuan uste duzu norabide bere hartzeko bidean dagoela? Ikusiko dugu hor negoziazioaren hastapenetan gaude. Gaur uste dugula maila okerrezpa naiz, eta Gipuzkoan metalean ikusten duguna da lankarga handia dagoela. Enpresak topea daudela, eta lehen esaten duzun, inoizko etekinak lortzen ari dira hainbat sektoretan, eta metala da horietako bat, oso modu nabarmenean, eta gu planteatu behar duguna hitzarmen honetan da, hain zuzen ere, hori, aberastasuna banatu behar dela, eta halako egora baten egon da, aukera bat dela, lan baldintzako betzeko. Hastapen fase horretan, patronalak dagoeneko bere postura edo zein den finkatu du, alde egongo litzateke soldatak portzentaje horren inguruan egokitzeko? Bueno, ikusiko da, uste bainekan ez gaudela hor, ikusten dugun urrengo bileretan, baina uste dut bainekan ez gaudela hor. Azken urtako beste albiste izan da, Donostian 3 ostelari atxilotu dituztelako, erabat negargarriak eta onartezinak ziren lan baldintzetan lanean zeuzkaten etorkizunak, promestu egiten zieten, lan erregulazio prozesuan sartuko zirela, erregulatu ingo zutela euren egoera, eta bitartean etzen horrelako hori gertatu. Hemen gertatu dena da, atxilotutako batzuk aurrekariak zituztela? Bai, hala da. Eta esan behar da, ostalaritzari buruz hitz egiten dugunean hau dela sektore desregulatuenetariko bat. Iruzur handia dago ostalaritzan, modu nabarmenean, eta kontratazioari buruz hitz egiten baldin badugu, ostalaritzan gertatzen dena da, jende asko dabilela kontraturik gabe batez ere asteburutan. Batzuei kontratua egitela, baina 8 ordukoa izan beharran, 4 ordukoa, gero 8 ordu lan egiteko. 8 orduko kontratua egiten zaionari, horrek egin behar ditu, behar bada astean, 40 egin beharran, 60, ez? Orduan, kontrol falta dago sektore horretan. Eta guk planteatu ditu, eta esan diogu, Gipuzkoako patronalari, hau Gipuzkoan pasa da, Donostien, eta leheno aipatzen dizun, ez pasatzen ari den hitzarmen batzukin, baina horrein zuzen ere, ostalaritzako langileen lan baldintzaz ari garenean, orain dela izoztuta dago 2010-etik. 2010-etik blokeatuta dago hitzarmena. Taberna askotan ordaintzen ari direna dira gutxiengo soldata. Egoera hortan gaude. Batzutan esaten da, orain dela gutxi galdetzen zioten Konfebaskeko buruari, Isabel Bustori, ia zergatik jendeak ez zuen lan egin nahi ostalaritzan, begi bistan da, ze pasatzen den, da ze lan baldintza den, ez? Beak esaten zuen, bueno, ikerketa soziologiko bat egin beharko du, ze pasatzen den, ze mundu guztia baki ze pasatzen den hor. Eta ezagunen bat baldin bakazue, hor oso garbi ikusten da, ze egoeretan gauden, eta ze kontrol falta dagoen, ez dago kontrolik. Eta guk esaten dugu, hemen registro telematiko erako aukera badago. Eta planteatu diogu, Gipuzkoako patronalari. Hemen badago aukera bat, registro telematiko bat, jakiteko jendea noiz sartzen den, eta ze kontrola dagoen horren bueltan. Ez dute nahi. Ez dute hori nahi, eta ez dute ere hitzarmen on bat sinatzen nahi. Eta gero ikuskaritza. Guk ere Eusko Jaurlaritzari esan diogu. Ikuskari gehiago behar dira? Halako gauza pasatzen direlako herri hontan. Ikuskari gehiago behar dira.
Eta gu planteamendu bat egin dugu, gaur egun 50 inguru dago ikuskaritzaren plantilla hori, eta gu planteatzen duguna da bikoiztea. Zerbait, serioki zerbait egin nahi baldin bada. Bost urte bete ditu, pentsio dunen protestak Bizkaiko hiriburuan abiatuta beste leku askotara zabaldu zirenetik, eta ezakit eskriba ministroak bere biziko buruko mini izango duen erreforma aurrera atera izateko, badirudi bintzat epe guztiek agortu egin dituela. Galditu egin egin zuen sensazioa daukazun, 2023 urtean izango duten igoera kontuan hartuta, portzentaja bera deigarria izan zelako, horrek neurri batean izan lezaken etorkizunak lainopean itzalean utzi ote den, eta pixka bat espistatuta ote dagoen gizartearen zati bat egun pentsio bizi duten egoerarekin. Bueno, hemen bi kontu daude, ez? Batetik esango nuke gaur egun KPIren igoera lortzean nondik etorri den, eta zuk aipatu duzun bezala hori etorri da mobilizazio sozialari esker. Eta mobilizazio horrek Euskal Herrian izan du epizentroa, eta kasu honetan ere, uste dut ere, zoriondu behar dela pensionisten mugimenduak egin duen lanarengatik eta bere irmotasunarengatik. Ez berez, askotan esaten dugu bezala, lorpenak etortzen dira mobilizazioaren ostean, eta hau da adibide bat. Ez? Eta gero hemen dago beste bigarren kontu bat, eta da, eskribak mahai gainean daukan erreforma bat. Ez guk, aspaldian ohartarazi dugu erreforma horretaz. Egin nahi dena da, luzatu, kalkulorako erabiltzen diren urteak, urrengo pentsioa jaisteko. Eta hori da gaur egun, mahai gainean planteatu dena gobernuak eta hitzartuta duena Bruselasekin. Orduan, ez dakigu nola ateako duten, baina badakigu hori bide horrian dagoela, hitzartuta dagoela Espainiako gobernua eta Bruselasen artean, eta hemen planteamentua dagoela urrengo pentsioak murrizteko. Orduan, hori da urrengo asteetan ikusiko duguna. Ez dakigu noren laguntzarekin aterako duten guk, ohartarazi izan dugu honi buruz, eta ere mezu zuzen bat bidali nahi izan diogu Euskal Herriko alderdiai, EAJ, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, eta gero bai ere bai. Madrilen ordezkaritza duten alderdi hoiei, eta guk esan diogu, irmotasunez, adierazi behar dutela, beraien kontrako posizioa murrizketa hauen aurrean, ez? Eta ikusiko dugu, nola gauzatzen den urrengo astetan. Horren inguruan, informazio hori zuek alderdi politiketako ordezkari helarazten diezuenean, zer erantzun jaso duzu, ez egia da, bai medioetan eta albisteak berak hartu duen dimentsioa ez dela beste batzuetan gertatu den modukoa izan, ez da? Eta eskriba ministroak argi dago epe guztiak amaitu nahi dituela erreforma aurrera ateratzeko eskaera bat Europatik ere badukalako. Bai. Bueno, ikusteke dago, lehengoan ere EH Bilduk atzo entzunen, okerezpa naiz, edo eren egun beraien kontrako posizioa, eta gu pozten gara, eta pentsatzen dugu hori muturreraino eramean behar dela, ikusiko gainontzeko alderdiek zer egiten duten, baina begibistan da eztabaida honek indarra hartuko duela. Urrengo asteetan hori Kontseilu Ministru batera eraman beharko delako, eta orduan pentsatzen dute eskalaz igoko dela eztabaida hori, ez, baina uste dut jakitun izan behar dugula hor murrizketa argi bat planteatzen ari dena, ateratzen baldin bada, ondorio zehatzak izango dituela Euskal Herriko pensionistengan. Aste honetan, Espainiako Diputatuen Kongresuak argi berdea eman dio Ukrainako gerrak sortutako ondorioei aurre egiteko neurri sortari, besteak beste beza kentzea, oinarrizko hainbat produkturi. Modurik ikusten duzu, egun herritarrek erosmen ahalmena berreskuratu ahal izateko, Ukrainako gerrak indartu duen egoera bat, baina aurretiaz ere identifikatzea denuen testu inguru horretan? Bai, bidez berdinak daude, eta esango nuke dena asmatuta dagoela, ez da berrikuntza askorik egin behar hemen hartu beharko lituzketen neurriak, ez. Baina bada fiskalitatea, bada halako egoera batean ikusten ari garena da hilabetero lehen aipatzen nuen, ez. Nola hausten ari diren enpresa batzuen etekin historikoa, ez. Berez, enpresa horiek, hori, diote, inoiz lortu dutena lortzen ari dira orain. Gizartearen gehiengoa pobretzen ari den bitartean. Hori pasatzen nahi da. Eta guk tartean errealitate hortan zer aldarrikatzen dugu. Esaten diogu politikari, esaten diogu gobernoa jaizu. Jarzaitez derdian, eskatu jozu hauei, eskatu beharrekoa, eta banazazue, eta sortzen den aberastasun hori banazazue. Hori da planteatzen duguna, ez? Eta hori da modu zabalean herri hontan egiten ez dena. Eta gero daude, neurri zehatzak prezioak kontrolatzeko, eta prezioei muga jartzeko.
Eta hori da egin nahi ez dena, eta ze ikusten dugu, beza jaisten dutela, eta gero enpresek, eta batez ere horre elikadura inguruan dauden kate horiek egiten dutena da prezioak igo. Eta hor gaude, baina guztu horregatik egiten duena da, hemen eraginkorrena modu argi batean interbentzio politikoa eta zuzena dela. Gogoratuko duzu Díaz ministroak proposamena egin zuenean duela hilabete batzuk oinarrizkoak diren hainbat produkturi muga jartze horrek ekarri zuen zurrunbilo politikoaz. Bai, eta ona da, esango nuke ona da, horrek esan nahi du, behintzat eztabaida bat planteatzen dela. Eta hobea da... Bai, esan dut, sortzen den gatazka ona dela behintzat planteatzen denean eztabaida. Eta, karo, albiste hobea da, gauzatzen direnean, normalean, iragartzen diren, oiek, askotan hori pasatzen baita, ez? Iragartzen dira gauza batzuk, eztabaida sortzen da, eta gero ez da egiten egin behar dena. Amaitu horretik, Osakidetzari buruz ere galdetu nahi dizut, Donostialdeko esian piztutako krisiaren harira, bueno, zerbitzuburuak zain daude, Jaurlaritzak zer erantzungo, bileren aktak bidali zizkielako. Ze itxaropen daukazu hortze, bazirudien une batean eskaera bat ere egontzen gainontzeko esietara ere zabaltzeko mobilizazio deialdi horiek, azkenean ez zuen aparteko jartzunik izan deialdi harrek, eta krisi horrek behintzat badirudi norabide hartu duela. Bueno, ikusteke dago. Diot hemen guk Osakidetzari buruz hitz egiten dugunean beti salatzen duguna da hor arazo estruktural bat dagoela. Arazo estruktural bada, inbertsio falta dagoelako, planifikazio falta dagoelako, ikaragarrizko lankarga dagoelako eta behinekotasun handia dagoelako, ez, Osakidetzan. Eta gero arazo horiek tokian tokiko dimensio hartzen dute, kasu honetan Donosti, baina lehen arretan ere dago, eta nik uste dut ere, orain dela gutxi argitaratu den ikerketa batean, ikusten zen gaur, herritarren artean Osakidetza dela, gaur egun lehendabiziko postutan dagoen kezka bat, ez? Eta begibistan dago, hori, diota hemen herri honetan, garrantzi gehiago eman zaiola abiadora handiko treneko inbertsio bati Osakidetzari baino. Eta guk ezin dugu lertu eta ezin dugu konpartitu halako astakeri bat, guretzako astakeri bada. Eta herri honek behar duena da, inbertsio gehiago Osakidetzan eta hobeki tratatzea gaur egungo profesional horiek. Espainiako erkidego batzuetan gertatu bezala, hemengo lehen arretak grebara joan beharko lukela uste duzu? Gure ustez, hemen mobilizazioari buruz eta grebari buruz hitz egiten denean aukera bada gauzak hobetzeko. Ez? Eta gero hori gauzatzeko behar da sindikatuen arteko adostasun bat, baina uste dute Osakidetza ere aintzindaria izan dela, estatuarekin konparatzen baldin badugu, hemen aspaldian hasi ginelako grebekin eta mobilizazioekin, eta uste dut hori dela bidea, ez baldin badugu insistitzen eta ez baldin badugu Osakidetza zaintzen, gure ustez gobernaztan muituko. Babestuko zenuke hortaz? Gurea bai, diote gure posizioa oso ezaguna da, grebaren aldekoa eta mobilizazioaren aldekoa, baina esan bezala hori ere uztartu behar da beste sindikatuen posizioekin. Mametxe Lakuntza, eskerrik asko gaur egun Euskadin izateagatik. Zuei, beti bezala. Goizeko 10:01 aurrera egingo dugu eguneko albisteekin olatz. Egunon, Rodolfo Aresilda 78 urterekin itzal handiko politikaria Euskal Sozialisten artean eta Jaurlaritzan Patxi Lopezen gobernuan herrizaingo sailburu izandakoa. Ibilbide luzea izan zuen Aresek Alderdi Sozialistan eta baita Euskal Erakundeetan ere.